Koloretako irudi digitala zuri beltz bilakatzeko, irudiak editatzeko programan, horretaz arduratzen den agintea erabili baino ez dugu egin behar. Dena dela, era horretako programetan, koloreak zuri beltz bilakatzeko hainbat aukera eskaintzen dira. Ikus ditzagun. Irudiak grisen eskalan aurkezteko, zuria eta beltza hartzen dira kolore garbitzat, eta bi horiek eta bien arteko 244 nahasketa erabiltzen. Beraz, grisen eskalak beltzaren eta zuriaren artean 256 kolore maila erabiltzen ditu. Zeroa kolore beltzari dagokio, eta 245 zuriari. Grisen eskalara aldatutako irudietan tonua eta kontrastea bakarrik uki daitezke. Grisen eskalan dauden irudien artxiboek jatorrizko irudiaren koloreen informazio guztia ezabatzen dute. Hori dela eta oso tamaina txikikoak izaten dira. Zuri beltzean inprimatuko diren irudiekin lan egiteko oso aproposa da artxibo mota hori. Grisen eskalan dagoen irudi bat, bi, hiru edo lau koloretako irudi bilakatzeko erabiltzen den teknikari deritzo duotono. Ikus dezagun aipatutako teknika adibide baten bitartez. Hasteko, koloretako irudi digital bat grisen eskalan dagoen irudi bihurtuko dugu. Hori eginda, irudiak tonu bandak dituela ikus daiteke, eta horren ondorioz, kalitatez eskasa dela iruditzen zaigu. Kalitatezko irudia lortzeko, duotono kutxatila ireki eta kuadritono funtzioa hautatuko dugu. Horrela eginez gero, irudiari lau tinta ezarri ahal izango dizkiogu. Lehenengo tintarentzat ziana hautatuko dugu. Bigarrenarentzat magenta. Hirugarrenarentzat horia. Eta laugarrenarentzat beltza. Ikus dezakezuen bezala hori adibide bat baino ez da. Beste tinta batzuk ezarrizkero, beste emaitza batzuk lortuko ditugu. Bit bateko irudiek kolore zuria eta kolore beltza erabiltzen dute, ez gehiago. Hau da, bit bateko irudien pikselak zuriak edo beltzak dira. Memoria gutxien behar duen formatua horixe da. Bera da, luma mutur erako marrazkiak egin nahi direnean formaturik aproposena.